Cuba Información. And what a scummy man. Just give him half a chance, I bet he'll rob you if he can. And see it in his eyes, yeah, that he's got a nasty plan. I hope you're not involved at all. Sexu turismorako helmuga nagusienei buruzko zerrenda guztietan, Dominikar Errepublika, Kolombia, Brasil edo Espainia ageri dira. Hala baina, Espainiako prentzak nahiago du zerrenda horietan ez dagoen herrialde baten gaineko sexu turismoaren berri ematea, Kuba. El País egunkariak izenburu hau jarri zion erreportaje bati. Kuban putetzeak aurkitu nahi dituenak badaki non dauden. Gogora ezagun uarteko prostituzioa ein handi batean modu informalean egiten dela. Espainian aldiz, 1500 klub baino gehiago daude, eta El Paiseko kazetariak arazo bat baino gehiago izango luke bertan antzeko erreportajea egin nahiko balu. Atik, putetze ilegal batek, Habana zaharreko apopilo etxe xume batean eskutatutako putetze batek, argazki erreportaje oso baterako ematen du. Materialak gainera, trampak ditu. Izan ere, 10 iruditatik 5etan pertsona berak ageri dira, eta 3 argazkitan agertzen diren emakumeak oinezkoak dira, prostituzioarekin inolako zerikusirik ez dutenak. Zer gertatuko litzateke El Paisek antzeko erreportajea egingo balu Madrilen, eta kaletik dabiltzan oinez besterik gabe Andraskoen argazkiak erantziko balitu? Testuaren arabera, prostituzioa aukera loia da gazte kubatarrentzat. Beste etorkizun bat amesten dute, bai eta orainalditik bizirik irteteko balio duen zerbait ere. Imagina dezakezue zer nolako zalaparta sortuko litzatekeen El Paisek esango baligu sexu esplotazioarekin lotutako sareak eta mafian. Kuban ez dago alakorik, aukera loiak direla Espainiako gazteentzat. Halaber, hau ere irakur dezakegu. Habanako gobernuak ez du inoiz prostituzioa arazo larritzat jo. Eta Espainiakoak, eta Mexikokoak non hiriburuan bakarrik 70.000 pertsona inguruk prostituzioan diharduten? Egia da Kuban, gaiari dagokionez, zenbait sektorek eztabaida publikoa areagotzeko eskatzen dutela. Baina ez alda arazoa ikusgai jartzea Kubako telebistan prostituzioaren, sexu turismoaren eta pertsonen salerosketaren gaineko urteko simposio bati buruzko ordubetetik gorako saioak eskaintzea? Álvaro Fuente Gilleak, lankidetza eta hegoaldeko herrialdeak ardatz izaten dituzten argazki erreportajeetan espezializatutako freelanceak, badaki zer den politikoki zuzena eta zein baldintza bete behar diren El Paisi edo antzeko egunkariei bere lanak saldua ahal izateko. Kolombiako pobreziari eta esplotazioari buruzko lanak baldin badira, batetik, ez dute sekula sistema edo gobernua aipatuko, eta bestetik, misiolari eta gobernuzkanpoko erakunde espainiarren lana goraipatuko dute. Aldiz, Kuban boxeoan aritzen diren umeak oinarri badituzte, kale eta instalazio ondatuak islatu beharko dituzte, bai eta adingabe horien uartetik ies egiteko nahia ere. Azkenik, aipatu egileak Venezuela zitzeinez gero, solteko salmenta ziurtatuta izango duela. El Paisek Maduroren erregimenak eragindako krisialdi ekonomikoaren gaineko sail osoak erosiko dizkio. Hori bai, ezingo ditu, ez da aipatu ere egin herrialdean elikagaiak edo sendagaiak sartzea eragosten edo atzeratzen duten zigorrak edo finantza blokeoa. Gainera, Fuente argazkilari konprometitua dela irakurria izango dugu, bere objektiboa babesgabeei begira baitu beti. Beti ere, jakina, bazterturiko pertsona horiek karitatea onartzen badute beren gabezien konponbide gisa eta sistema aldatzeko bat eginda antolatzea bururatzen ez bazaien. Azkenik, gogoratu beharra dago, 2017an El País egunkariak zalaparta handiz eman zuela jakitera kontaktu iragarkiak, hots prostituzioarekin lotuak, bere orrialdetatik desagertuko zirela. Baina egunkariak orduan argudiatu zuen moduan, koherentzia editorialean eta Andreen eskubideen babesean oinarritutako erabakia izan zen? 40 urte iragarki horiek diru sarrera garrantzitsuak ekarri eta gero 5.000.000 eurokoak 2007an kasetak sakrifizio etikoaren aldeko autua egin al zuen? Inola ere ez. El Paisek bere aleen salmentaren 49% galdu zuen aurrekoa 10 urteetan eta iragarkien merkatu osoak interneterako jauzia eginda zuen. Diru sarreren erabateko jaitsiera irudi garbiketarako kanpaina errentagarria abiatzeko abagunea izan zen. Bada, amarruak baliatuz, gezurrak esanez eta morel bikoitza harrigarria erakutsiz funtzionatzen du prentza korporatiboak, bai gai honetan, bai beste hainbatetan. And I've seen him with girls of the night, and he told Roxanne to put on her red light, 'cause he's a scumbag, don't you know?